kofradiako lagunok, hemen Urguleko ikurriñan, leku espezialalako eta guretzako, gure kuadriatzako, eta bereziki baita simbologiaren gatik. Eta hemen egin dugu meriendatxo bat, tortillak eta bar egin dugu denon artean, eta gero txaranga bat badator gurekin, eta denak elkartuko gara merienda ostean, eta jetxiko gara beste kofradiak gurekin elkartzera. Eta kofradia guztiak hartuko ditugu gurekin, eta azkenik portura joango gara, eta txupina eta hasiko da Donostia pirateen aste nagusia. Zergatik kale poz, azkenean Aldizarreko kuadria asko gara, elkarrekin ibiltzen gara azken finean, gure lema edo gure filosofia bizitzan beti izango da bizi poza, eta bestaldik kale lagunak delako auzoko jokei taldea, eta hori laguna direlako eta betenek ezagutzen geralako. Esperientzia berri honek asko pozpena, azkenean biltzen gara, ezagutzen geran jende guztiak, kuadria guztiak, eta omenaldi gisa falta diren pertsonei eta kale pozakoak diren partaide guztiei denak elkarrekin ospatzeko egun handi hau. Oso triste dena kaosa, herria eman behar baizitzaion goza, argatik jantzi genuen txaleko arroxa, kolore pampoxa, kalera airoxa, plaibak eta krosa, etorrita goza, zuentzako sortua da kale poza. Sortua la kale poza. Me falta un bis.